zegan entrenatzen. Oh! Ba, porrotxi, udan, bibotea, oporretara joatzen zaio. Agian zuek lagundi ez aiokezue. Bekatzi, porreta! Zegarekin, biboteaz gain, belarriak ere joango zenkin oporretara. Lasei, porrotx, zegarekin belarra bakarrik moztea. Ah! Agustuaren bukaean, Azpeitian Europako txapelketa ospatuko da. Kontxolei de Montri, eta zuetiare aritzen zarete, zegan! Bai, helduak Europako beste sei herrialdeekin batera lehiatuko dira. Eta guk erakusketa bat egingo dugu Euskal Herria ordezkatuz. Hortaz, adin guztietako lagunek hartuko duzue parte? Bai. Orduan, guk ere egin dezakegu zegan! Bai, zoaz, erresa da. Egin dezagun! Bai! Haupa Euskal Herria! Haupa! Gogoratu, datorren abuztuaren 28, 29 eta 30ean Azpeitiako Loiolan ikusiko dugu elkar. Europako Sega txapelketan, zatozte!